Bazen behin Eskoriatzako izeneko herri batean. Andereño, komunera joan naiteke? Bai, Iñaki, baina azkar etorri. Denbora pasa ondoren, Hau zarrara da. Eta Andereño nora joan Iñaki? Arrazoi oso alai, joan egiratzera. orduan Alaitz komunera joan zen. Iñaki! Iñaki! Non zaude? Leihoa zabalik zegoen eta Alaitz leihotik begiratu zuen. Erosketen zerrenda autoan utzi dut. Zure erosketen zerrenda naiz, berapenez betea. Hogei, marta berrogei, aurreztuko duzu. Urte muga ospatu, eroskita Kaprabon, aurreztu eroskita. Bizi eman zure erosketa zerrendari, eroski zurekin eta Kaprabon ere bai. Andereño koioak entzun zuen eta komunera joan zen korriketan. Neska mutilak oratzen ator, ea zer gertatzen ari den begiratzera noa. Ze pasatzen da? Ez dakit, baina nago oso arraroa da. Andereñoa eta Alaitz negarrez sartzen dira gelan. Zer gertatu da, Andereño? Iñaki hil egin dute. Ez izango broma, ez? Zeren bestela ez dago graziarik. Egia da, Alasne. Poliziari deitu azkar. Orduan etxetik irten berri zen amona batek, ikusi eta bi poliziari deitu zien. Baina. Polizia, polizia! Txori handi bat jauzia leihotik lagundu! Minutu batzuk geroago polizia hildakoa jauzi zen, lekura bihurtu zen eta haren amona aurkitu zuten. Polizia, polizia, hemen jauzia txori eta uste dut hilda dagoela. Amona, hori ume bat da, ez txori handi bat. Eta momentu horretan, Andereñoa agertu zen. Bai, polizia? Bai, goa da. Nire ikasle bat leihotik bota egin da.
gerentxo bat aztertzera. Ongi da. Andereño, nahi baduzu baterek tengo gara eskola aztertzen duten bitartean. Bai, ni bitartean beste geletera abisatzea noa. Guazen. Neska mutillo, zergatik ez goiaz pixka bat aztertzera? Bai, ongi da. Lagun taldea komunera abiatu ziren eta Iñakiren mobila ikusi zuten. Begira, Iñakiren mobila! Ufa, ez dago kontraseinarik, nolako sortea. Bai. Begira, WhatsApp bat zaio. Norena da? Koldo deitzen den mutil batena da. Norbait ezagutzen du Koldo. Ez. Bueno, begira zer jarri duen. Ez balidazu ematen esan dizuna, hilko dizut, bi egun ematen dizut bakarrik. Horrela susitatu zen Iñaki, bestela hilgo zutelako. WhatsAppeko mutila jakin barrugun orden, horrela jakingo dugu zer eman barzien Iñaki. Bueno, lehenengo begiratu perfileko argazkia. Begira, letra txino batzuk dauka. Guazen txinora. Ai, aztakiten zerbait. Bai. Buah, denda hau labanaz beterik dago. Bueno, txinoare galdetuko diogu, venga. Badakizu zer esan nahi dute letra txino hau, Bai, labanatzen nahi du. Bale, ezkerrik asko. Agur. Agur. Bueno, beste pista bat daukagu. Bai, baina ze pista daukagu. Labanarena. Ah, egia. Bueno, ni paso txiki bat ematera noa, bale? Agur. Gerarda. 15 minutu paso ondoren, Alaitz etxera bueltatzen ziroanean poliziarekin elkartu zen. Apa, Laitz, zer moduz? Ba, hori hemendik etxera nijoa. Nahi baduzu nirekin etorri, nire etxera gomidatzen dizut. Ongi, baina bizi zara. Ba, hemen gertu. Ikusi, etxe hau da. Hala, nolako txandia. Zer gustatzen zaizu? Kafea, zer nahi duzu jateko? Ba, urre agantze bat mesedez. Baina galdera bat komuna? Pasilloan hortik. Eskerrik asko. Alaitz komunizazioanean pasiloko kuadroste batean kartel bat topatu zuen. Kartel horretan ipintzen zuena da. Hiltzaile misteriotzu bat bilatzen da, aurkitzen duena ditu bat bira. Alaitz komunean sartu zenean investigatzen hasi zen, eta espilu atxekaldean doak aurkitu zuen. Alaitz beldurtzen hasi zen, eta komunean eserita zegoen, eta negarrez hasi zen. Orduan pentsatzen hasi zen, agian zerbait gehiago bazegoen, eta komune atzean begiratzen hasi zen. Namo sartuta. Alaitzek komunastean oso ondo gordeta kartera bat aurkitu zuen. Kartera barruan hildakoen denei guztiak aurkitu zuen, eta Iñakirena barne. Alaitz komunatik urten zenean Hemen doko zuura. Eskerrik asko, baina etxera noak niramak bidali usta mensaje bat. Zure zara inora joango. Askatu! Ez bestela jendari esango diozu. Ez diot inori esango! Vigilatuko dizut. Zure atzetik egongo naiz. Alaitz korrika irten zen beldurtu, eta orduan bere lagunak ikusi zuten, eta alazen esan zion. Kaixo, Alaitz, pasela manduzu. Bai, baina ez dakizu zer argitu dudan. Zer argitu duzu? Bai, ez da, igual da. Venga, kontatu, zer argitu duzu? Bueno, begira, goratzen zarete polizia hori Koldo deitzen dena, Iñakire zizpidorera erruguna da. Polizia da, zinezkoa da, Alaitz. Benetan, bere etxera gonbidatu nau eskolatik urten naizenean, eta begira. Eta kartera ikustean denak hau zabalik gelditu ziren. Poliziari kontatu behar dio. Baina ez zinen beste batengan, imaginatu besteko
berarekin konpintzatuta daude. Donostiako poliziari deituko diogu. Orduan Xabi mobilatera eta poliziari deitu zion. Bai polizia, itzale bat zute dago, etorri azkar mesedez. 10 minutu barru poliziak zegoen. No dago! Etxe barruan azkar! Kasua argitu dugu! Kaletik ibiltzen zeudenean alaitz papertxo bat topatu zuen eta gauzen irakurri zuen. Begira, papela da komerrunean. Ozen irakurtzera. Oraindik ez da bukatu, gauzat falta zaizue, filmatute koldo. Alaitz korrika irten zen beldurtuta, orduan bere lagunak ikusi zuten.